Laudio Arro 2024ko lehenengo edizio saria naizen elkarteari eman diogu. 8 urte daramatsalako haur trans familiei laguntzen ez soilik Laudion, baita Euskadi osoan zehar. Ostiralean 20.000 espezies de abejas filma proiektatu genuen hemen Zubiko Malekoian, eta hor gai hori lantzen da pixka bat. Laudio Arro 2024ko balorazioa oso positiboa izan da. Gaueko giroa iazkoa baino hobeagoa izan da, Androiaina eta Lalfuriaren emanaldiengatik, eta bagaude hurrengo urterako edizioa prestatzen behinik.